Bueno, kaixo atzalde hontan nahi, ongi etorri eta eskerrik asko atxalde hontan gurekin konektatu zaten hoi. Nire izena Aritz Amestegi da eta energiaren puntuko arduraduna naiz. Aurrera jarraitu aurretik, ohar pare bat. Batetik, saioa grabatzen ari gehala, abisatu, bai, hurrengo egunetan gure web orrian eh, energiaren puntua Googleen bilatzen baduzue galbideik ez dauka, eta han baliabideen atalean aurkitzeko aukera izango duzue. Lehenbiziko harra eta bigarren oharra hizkuntzarena. Gaurko saioa euskeraz izango da, baina norbaitek erderaz galderak edo ekarpenak egiteko errestasun gehiago dauka, inongo arazorik gabe egin dezake. Gaurko saioan 3 atal izango ditugu, lehenbiziko sarrera arin bat, batez ere energiaren puntua eta gaurko saioaren nondik norakoa azaltzeko, 5 minutu baino gehiago ez dut uste emango ditenik. Ondoren, guk ezautzen ditugun energia komunidaden artean, bateriak hasieratik jartzeko asmoa izan dudun energia komunidade bakarraren ordezkaria gonbidatu dugu, beraien zioak eta arrazoiak eta gurekin partekatzeko, Otxandioko orekako ordezkaria, eta bukatzeko izango genuke ekitermik ingenieritzako arduradunaren ekarpena, ez? Xabi Lizaur bateriak jartzen eta eskarmentua dauka, bateria adimenduak ere kasu batzutan, orduan, eskatu diogu mesedez, eskarmentu hori gurekin partekatzeko, eta honen inguruan, bera daukan ezagutzaren zati bat, esan bezala gurekin partekatzeko. Orduan, sarrerakin hasiko naiz, azkar, alde batetik, energiaren puntua, 2022an, 2022 bukaeran, idaek aterazun diru laguntza lerro batzun ondorio sortutako bulego bada, energia komunidadeak laguntzeko bulegoa. Debagoienako energia komunitateentzat batez ere, Gipuzkoan 2 OTC dauzkagu, 2 bulego, bat aldundiak sortu duna provintzia guztiari laguntza emateko, eta gurea txikiagoa Debagoiena eta inguruko beste energia komunidade batzuei laguntzeko sortua. Marko honetan konkatzen da gaurko saio hau, gure bulego horretan lantalde bat badaukagu, energia komunidadeen lantalde bat, non bidean aurkitzen dijoaztin arazo eta beharrak izendatzen dituzten, eta hoiei soluzioa ematen saiatzen gean, eta azken aldi honetan, azkeneko urte eta pikoan ez bezala, bateriak maiz aipatzen hasi gea. Orduan, ideia horretatik abiatuz, esan genuen, saio bat gure energia komunidadei bakarrik bideratu beharrean, saio iriki egiten dugu, zeirutzen zaigu badala intereskoa izan daitekeen gai bat, energia komunidadeentzat, eta irekia izan da, edo zeinek parte hartu dezala. Esan ere, gaurko saioa ziklo baten barruan aurre irudikatzen ari gehala, 4-5 saio ikusten ditugu, eta hurrengoa izango da apirilako 27an, 5etan ere eta online, eta bertara gonbidatu dugu COP27 finantzaketaren inguruan hitz egiteko. Azkenean, COP27ren aukera finantzaketa lortzeko, aukera polit bat izan daiteke, baina baldintza batzuk eta urrats batzuk eman behar dira. Orduan, horretaz hitz egingo digute bertako kideek. Eta besterik gabe, esan bezala, orekako ordezkaria da Aritz Otxandian hori ematen diot hitza, pixkat berak kokatu dezan, edo arrazoitu dezan, zergatikan beste gehienak ez bezala, erabaki zuten bateriaren instalazioa hasieratik ezartzea Otxandian. Beste gabe, Aritz. Arratsalde on danoi. Ni labur
kokatuko zergatik guk aritzek esan da bezala, hasieratik erabaki genuen instalazio fotovoltaikoa bateriekin egitea, ze gero uste dut interesgarriena dela sabik azaltzea nola funtzionatzen duen, ez, autokonsumo instalazio batek bateriekin, ez, eta ze onura ekarri dakizkioken bateriak gehitzeak komunitate energetikoko askidei. No, guk suposatzen du zuetako gehienok bezala, abiatu genuen ikerketa bat egitetik, komunitate energetikoan parte hartzeko interesa adierazi zuten herritarren konsumoak hartu eta ikerketa bat egin, jakiteko zeintzu ziren energia banatzeko koefizienterik optimoenak, ez? Hori egin genuen Afarkopen laguntzarekin, eta bueno, ikerketa horren ondorioa izan zen, oso autokonsumo maila apalak lortzen zirela, ez? Kasu guztietan ehuneko goiaren azpitik, eta batzutan inkluso ehuneko hamararen azpitik, ez? Horrek ziren lortzen genituen autokonsumo mailak, ez? Hori gertatzen zen nagusiki, etxeetan konsumoak ematen direlako gehien bat eguzki orduetatik kanpo, ez? Gu goizeko lehenengo orduan esnatzen garenean, hor ematen da konsumoaren piko bat, eta gero ilunkeran, afal orduan, eta beste piko bat, ez? Eta naiz eta konsumo batzu badauden eguzki orduetara leku aldatu daitezkenak, ez? Ontzigarrogailua edo garbigailua jartzea programatu badezakezu, eraman dezakezu eguzki ordutara, badaude beste hainbat konsumo, zaila direnak ordu horietatik mugitzea, ez? Orduan, bueno, horrekin aurkitu ginen, ez? Eta beste balde batetik bai, orduan, aurre ikusten zen ja, orain ja modu oso garbian gertatzen ari direna, ez? Eta da, eguzki orduetan energiaren prezioa merkatu elektrikoan, gero eta basuagoa dela, eta, zerotik hurbil dagoela egun askotan, ez? Nagusiki, udaberri inguruan, ez? Momentu honetan, martxoa bukaratik eta apirila maiatzera arte, oso prezio bajuak ikusten dira merkatu elektrikoan eguzki orduetan, ez? Eta, horrek asko zailtzen zuen ere bai, holako instalazio fotovoltaiko baten amortizazioa, ez? Termino ekonomikoetan pentsatuta, merkatu elektrikotik energia erostea ia zuri ekoiztea kostatzen zaizuna, baina bajuagoa baldin bada, holako instalazio batek aurrezpenaren logikate begiratuta behintzat, zentzua izateari usten zion, ez? Hor, beldu ginen ondoriora, behar genuela apur bat biltegiratzea gehitu, nagusiki, eguzki orduetan sortzen zen energia hori, konsumo ematen zen orduetara eraman alizateko, ez? Batez ere ilunkera parte hortara, ez? Arratzalde parte horretara. Eta, behiratu genituen, apur bat ze sistema ezberdin zeuden merkatuan, ez? Bateriekin erlazionatuta, eta, aurkitu genuen soluzio bat, gero sabik azalduko duena, hori, nolabaiteko badaukanak kapa adimendu bat, edo ez, sistema adimendua dela esan daitekeena, ez? Gero azalduko du zabik zergatik, ez? Baina, ikusiko duzuna bezala, sistema honek aukera ematen du merkatu elektrikoarekin nolabait interaktuatzeko, ez? Internetaren bitartez konektatu dagoelako sistema elektrikora, badaki orduro energiak ze prezio daukan, eta hor aukera ematen du, adibidez, eguzki orduetan, argitarra merke dagoenean, saretik konsumitzeko eta instalazio fotovoltaikoak ekoizten duena biltegiratzeko, eta gero arratzalde partean, energia garestitzen denean, baterietatik konsumitzeko, ez? Eta horrekin ere bai, barizara laguntzen apur bat, sare elektrikoaren kudeaketari, ez? Presio merkeek esan nahi dute energia berriztagarria sobera dagoela, ez? Sistema elektrikoan, sare elektrikoan, energia berriztagarria sobera badago, autokonsumo partekatuko instalazioetan momentu horietan argindarra sarera botatzea, ez da komeni, ez? Sobera dagoelako. Momentu horietan komeni da energia hori biltegiratzea, ez? Eta aldiz, arratzalde ilukera partean, fotovoltaiko guztia sistematik irtetzen denean, energia gabezia badago, eta hor ziklo kombinatuko zentralak sartzen dira funtzionamenduan, eta hor, ondo etortzen zaio sistemari aurrez biltegiratutako energia berriztagarria sare elektrikora bideratzea. Guzti honengatik, erabaki genuen bukaziratik baterien aukera horrekin planteatzea instalazio fotovoltaikoa, eta horrela eskatu genituen diru laguntzak, eta orain
abuzturako eduki behar dugu ja egina instalazio fotovoltaiko. Besterik gabe hau da apur bat testu ingurua. Oso ondo, Aritz. Eskerrik asko. Bueno, Xabi, orain zure txanda, aber ze esaten diguzu baterian ingurun. Oso ondo. Atzalde ondan hori, bai Xabi Lizar naiz, Aritzek esan dago moduan, ekitermikeko arduradunetako bat, eta, bueno, gure bilbidean, efizientzia energetikoa, energia berriztagarriak, instalazioak, ingeniaritza lanak, deiten ditugu, bai. Eta, bueno, baterietan ez dakit olako espertua garen, baina, bueno, zerbait honen inguruan egin dugu eta kontatzeko gai garen. Bueno, argi dagoena da, bueno, honek danan testu inguru batera joaten bagara, argi dagoena da, transiziora aldaketa baten aurrian gauzela, bai? Eta guk uste dugu aldaketa hori dagoela finkatuta 3 ardatz nagusitan, ez? Alde batetik daude deskarbonizazioa, ja, erregai konbentzionaletatik, ordaz, baina ja apustua egiten da energia berriztagarriagatik. Gero daukagu bai deszentralizazioa, beti gazoituta energia non sortzen dan, leku jakin batzutan, baina ja gaur egun sorkuntza hori liberalizauta dau eta eran lokal baten be sortu algau energia hori, eta gero dau, teknologia edo digitalizazioa, ez? Teknologiak aurrerapen izugarriak eduki dau, bai gailuen efizientzia aldetik, bai materialan aldetik, bai energia kudeatzeko sistema aldetik, bai informazioa emateko aldetik be bai, ez? Eta horre danak egiten dagoena da, apur bat, energiaren sorkuntza eta erabilera gure gana urreratu, ez? Gero eta gure haua izatea, ez? Eta horren arira, guk garbi ikusi duguna da, dagoela teknologia bat, uste dugu, berak dauzkon inbertsio etekin erlazio orekatua etxik oso zabaldua dana entorno residenzialetan, industrialetan bebai, eta bereziki komunitate energetikoan, ez? Eta hori da instalazio fotovoltaikoen teknologia hori. Entorno residenzialetara bueltatuz, argi ikusten duna da, 2 tipoko instalazioa dauzkogula, da norbanakoen instalazioa, hau da, paneletatik sortzen den energia elektrikoa zuzenean gure etxeetan kontsumitzen duguna, eta panelak emuten dauen energia hori saretik ez dugu hartzen, eta panelak ez dauenean emuten, saretik kontsumitzen dugu energia hori. Eta gero gongo ziren instalazio kolektiboak, nun sorkuntza bat dauen, sorkuntza horretatik sortutako energia kontabilizatzen da kontagailu baten, eta gero reparto baten bitxartez, instalazio horretan parte hartzen dauen erabiltzaile desberdinekin partekatzen da sortutako energia hori. Eta Aritzek esan dago moduan, hemen grafikan ikusten da, zer gertatzen da horrelako instalazio arruntekin. Azken batean daukagu sorkuntza bat urdinez agertzen dana konzentrauta eguzki orduetan, eta daukagu kontsumo bat, gorriz agertzen den kurba hori, dauena egunean ziarrez, eta asko konzentretan dana etxe bizitzako kontsumoak eta komertzio txikitako kontsumoak eta asko konzentretan die, zerbait eguardi partian bebai, baina ilunkaran bebai, ez? Orduan, instalazio fotovoltaiko arruntu honekin lortzen duguna da gure kontsumoan zati bat betetzea lortzea, baina momentu jakin batzutan soberakin asko sortzen dugu eta sortutako soberakin hori sarera doia, ez? Ze gertatzen ari da, eta Aritzek lehen komentatu dago, ez? Azken batean, gabitzela energia berriztagarriakin eta fotovoltaikoakin gehien bat, eguzki ordu, eguardi parteko ordu horretan, sorkuntza potente bat eukitzen, ez? Eta horrek egiten dagoena da, hemen ikusiko zuen, hemen ikusten gau,
penintsulan emundan energia elektriko demandan kurba, bai? Eta naranjaz ikusten da zelan eguzki fotovoltaiko bitxartez kubrirudan demanda partia. Horrek egiten dauena da, azken batean, presioak bebai jeitsi. Bai? Azkenean, dano dakigu, energia berriztagarriak sorkuntzak merkatuan edo pulean presio oso baxuan sartzen die, kasi zeron, orduan, demanda hori asko jeisten da, bai? Eta egiten dauena da, merketu pila bat ordu horreitako demanda hori, bale? Hemen ikusiko zuen. Bai, ez da, hemen ikusten da. Eta hor entzun daukiko zue, sortzen dana da, kurba de pato edo atearen kurba, sartzen da bilazkenian. Estatu mailan demandanko bilakaera kurbak. Hemen ikusiko zuen bai presioak, hilabete honetako egun bateko presioa da, nun egondan sorkuntza fotovoltaiko potente bat, eta PV-zian kasi energian presioa zerora heldu da, ez? Orduan, honekin guretena esan da, bai, daukagula sorkuntza fotovoltaiko bat, oso konzentrauta dagoela eguneko ordu jakin batzutan, baina horrek bebai eragin bat daukala ordu horreitako presioan. Orduan, ordu horreitako energian presioa gero eta merkiago bada, gure instalazioen amortizazio epea luzatu egingo da. Orduan, hori komenteta zaban aritzek, ez da? Zelan hori hobeto aprobetxago izateko baterian erabilera figura hori, ez? Hemen daukagu beste grafiko bat, nun solapatzen gauen egun bateko honetako demanda kurba, bertako presioa eta ematen dan sorkuntza. Argi eta garbi ikusten da, sorkuntza ematen dela, energian sorkuntza daukagula, eguneko presio baxueneko periodo horreitan. Orduan, desinkronizazio horren aurrian, azken batean ikusi duguna da, dagoela sorkuntza bat, demanda ordu horreitan berutza doia, eta gehien bat presioa bebai energiana berutza doia, eta orduan, zeiten dagoenek instalazioen amortizazioak luzatu. Horretarako, zein dan elementu egoki bat, bateria. Guk, momentu horretan eukile aldogun soberakin horrek gai izaten bagara bateria batzutan akumulau eta gero eguzki ordutatik kanpora ematen dan kontsumo horreitan jasotzeko energia hori, egiten gauena da, azken batean, energian errentagarritasuna kostuarekiko hobetu. Ze pasatzen da? Lehen moduan, daukagu instalazio batzuk, diesena norbanakoak, daukagu sorkuntza bat eta guk kontsumitzen gauena, eta ez dago beste partaiderik, baina bai daukagu instalazio batzuk, diesena kolektiboak. Norbanakoan kasuan, nahiko erreza da, azken batean, bateria horrek ematen duzkuna hemen ikusten da, ezta? Daukagu kontsumo gorriz, kurba kontsumo gorriz, zelan ilunkaran eguzki orduetatik kanpora daukan kontsumo piko bat, eta daukagu sorkuntza fotovoltaiko bat, urdinez. Eguzki orduetan kubriru hau konsumoan zati bat, baina daukagu soberakin maila altu bat. Soberakin hori baterian biltegiratzen bau, hemen ikusten da bateriaren karga maila, gero maila hori jeitsi ingo da, eguzki orduetatik kanpora. Horrekin lortzen gauena da, alde batetik guk sortu gauen energiaren kostu periodo fuertienetan erabiltzia, hau da, energiaren kostua puntan badakigu dala garestiagoa, orduan, periodo horretan erabiltzia, eta beste alde batetik gure instalazio fotovoltaikoan autokonsumo maila haunditzia, euneko 30 autokonsumo maila, pasauleka hori izaten euneko 60, eta orduan, kanpoarekiko dependentzia hori ben murriztu egiten du. Eta norbanakoen instalazioetan bateriai olako
adimen bat sartu ezkero edo, bebai agau kontrola zintzu dien gure kontsumo puntak eta baterien bitartez kontsumo punta horrek kontsumo punta horretan energia suministrau. Hau da, bateriak kargatzeko ahalbidea badaukagu, bateriak kargatzeko energiaren kostua baxua danean, gero igual, beste periodo batzutan, almazeneutako energia hori erabilia aldou. Eta horrela, ekiditzen dugu eukitxia punta horreik eta gure potentzia kontrataua egokitua aldou punta horrek kendu eskero. Orduan, erabilera horrei danak, ja izango zen instalazio, baina industrialak edo ja terziariotana zuzenduta. Apur bat, norbanako instalazio horrei adimen puntu bat egun da. Hemen ikusten da, ezta? Guk albagau kargau bateriak, energian presio baxua danean, hau da, baterian karga kurba, energian presio baxuan bateria kargatzen dugu, eta gero energian presioa gorutza danean, orduan hasten gara deskargatzen. Eta orduan lortzen gauena da, ekonomikoki errentagarritasun bat. Salto egiten badagau instalazio kolektibotara, lehenengo eta bain esan bidana da, instalazio kolektiboak daukiela, euren espezializazioa, ezta? Dakigu, instalatutako potentzia nominala 1 kilovatio baino gutxiagokoa izan bidala, eta, daukagu, sorkuntzako puntu bat edo gehiago, nun, sorkuntza hori sareratzen den puntu bat dau, eta bertan dau kontagailu bat, kontabilizetan dagoena, sareratutako energia guztia. Baina tartean, almazenamentu bat jartzen bagau, guk jakinbiko momentu oro noiz dan egokia energia sareratzea. Eta hor jolasten dau zentrala adimendu horrek, ez? Guk jakinbi honez noiz dan egokia energia hori sareratzea, jakinbiko alde batetik gure instalazioan parte hartzen dabien erabiltzaileak noiz eta nola kontsumitzen dabien, noiz dagoen eguzkiaren produzioa edo prebizio bat eitea merezi dagoen oin almazenatzea eta ez kontsumitzea eguraldian arabera, eta bebai, eukibiko gauen prebizio bat, merkatuko presioaren evoluzioa zein izango da egunean ziarrez. Eta instalazio honek hori egiten daue, Azken batean, instalazio kolektiboan, nahiko espezialak diez, eta 3 aldagai horrek kontrolau bidabie. Alde batetik da, sorkuntza bat egon bidea edo gehiago, bateria zen einean, nahi eta eskoa da jakitia, instalazioan parte hartzen da bien erabiltzaile bakoitzak, noiz eta nola kontsumitzen da bien, zein da presioa, merkatuko energiaren presioa, eta bebai, ze prebizio dauen eguraldien arabera. Orduan, kasu honetan ekarri dotzuet, adibide bat, hau ja adibide real bat, gutxi gora bera 3 puntu kontsumo dauz, kontsumo gehien daukon puntuan jarri zan instalazio fotovoltaikoa eta biltegiratze sistema, eta gero daz beste 2 etxe bizitza. Guztien artean, gutxi gora bera, urtean 30.000 kilovatio ordu kontsumitzen da bie, eta, lehenengoko puntu honek apuntuak, zeukan repartuan 175. Bek 107 eta zek 118. Kasu honetan, otausan instalazio fotovoltaiko batena 28 kilovatio piko
eta almazenamentuan 18 kilovatio orduko instalazio bat egin zen, bai, eta gero, bueno, eta hori zen, bueno, hemen dago eskema, apur bat eskemia, baina garrantzitsuena da, lehen beharitzeko komentau dago, jakitia, zein dan kontsumitzaile bakoitzan perfil hori, Azken batean, gabitzenean dimentsionatzen biltegiratze sistema bat, helburua izan bida, berak daukan kapazitatea ahalik eta gehien erabiltzia. Hau da, guk ez bagau sortzen, adibidez, nahiko energia biltegiratzeko modukua, bateria horrek ez dago edukiko bere ziklo minimo errentagarriak, bai? Horretarako, inbidana da, analisi espezifiko bat zeintzu dien erabiltzaile desberdinen kurbak, Hemen ikusten duzue, erabiltzaileak dauka kurba bat, nahiko, bere maksimoak, eguzki orduetan emuten dienak, eta bertan dau konsumori nagusiena, horreitik dauka partizipazioan portentaje handiena, B kurba, etxe bizitza kurba arrunt bat da, eta CB bai. Azken batean, eguzki orduetan badauka punta batzuk, baina gero ilunkaran, beste panto batzuk. Orduan, instalazio honen kurba agregatua hauxe da, Azken batean daukagu konsumo kurba handiena eguzki orduetan, arratsaldeko 4 arte ematen dana, eta gero daukagu atzaldeko 8 aurrera, beste punta bat, Hori, egun jakin baten, kasu honetan da apiril honetakoa, hartu dute egun bat, nahiko radiazio, eguzki radiazio zauen egun bat hartu dut, bentzet, emaitza esanguratxo batzuk ataratzeko. Egun horretan izan gauen eguzki radiazioan kurba, hau da, bai? Goizeko 9:00-etatik, kasi, atzaldeko 7:00 arte, bai? Eta punta hor, atzaldeko ordubiak, 3:00 artean izan da. Hemen garbi ikusten da, bi kurbak solapauta, badagoela momentu bat, instalazio fotovoltaikoa kubriruten dauena konsumoan zati desente, baina badau beste azalera bat, nun soberakin, energi soberakin importante bat sortu dana, Guk bateriak ez bagitzen dukitzen kasu honetan, soberakin hau, ordu horretan, atzaldeko ordu horretan, kasi galdu egingo zan, Eta orduan, instalazioan etekin ekonomikoa bebai gutxitu. Orduan, bateriak dauzkagunez, hemen ikusten da, ordubiak 3:00 inguruan, zelan hasi zen bateriako karga handitzen, kasi atzaldeko 6:00 inguruan, heldu zen 100% kapazitatea, eta gero, behin ja, eguzkian produzioa jaitsi danean, azkenengo orduetako kontsumoa, baterisak emandakoakin bete zan, Hemen dago, piko hau, azken batean, baterisak emundako karga horrekin betetzea lortu gauen. Honekin, ze impactu daukan, olako sistema batek, konsumo totala instalau zanetik gaur egun arte, 7 megabatiokoa da, gutxi gora bera, 4 megabatioa hartu die saretik, eta 4,5 eta 2,5-3 megabatio instalazio fotovoltaikoak emundau. Instalazio fotovoltaikoak emundako zati handixena zuzenean konsumiru da, hori azken batean garbi ikusten da kurba honetan, Azken batean lortu biona bebai da, gure instalazioa, konsumo kurba eta eguzkiaren sormen kurba hori albagau alik eta sinkronizauena izatea, alik eta hobeto, Holan,
biltegiratze sistema gutxiago beharko gau. Eta hori, eta oin arte, urte honetan, kanpoarekiko independentzia energetiko hori, ehuneko 40 baten inguru kontabilizatu da. Kontutan eduki bida jarraipen bat inbijako instalazioai, eta ikusi bida guk sortu gauen energi guztitik ze porcentaje izan dan soberakina, ez? Eta kasu honetan, ehuneko 20 baten edo egongo gitzen. Bateriak ez bagitxun eukitzen, igual fango gitzen, ehuneko kasi doblau bingo gauen. Ehuneko 40 batera, edo. Orduan, hori ez, azpimarratzia hori. Azken batean, olako sistema bat dimentsioetantzeko orduan, eukibiona kontutan diez, zeintzu dien gure bezeruen kurba perfilak, bai? Kurba perfil horreik konsumoa ematen bada eguzki ordutan, konsumo zati handi bat ematen bada eguzki ordutan, igual, bateriak erabiltzia, ekin deike, baina instalazio baten aprobetxamendu maksimoa lortze aldera, badakigunez, konsumoak eguzki ordutatik kanpora ematen dienez, baterian dimentsionamentuan bebai, asko zehaztu behar da, ez? Eta kontabilizau behar da. Eta, bueno, bukatzeko, apur bat, bateria jartze horrek, ze abantaia eta ze desabantaia eukilezken, ez? Alde batetik hitz egin duenaz, independentzia energetikoa, bateriakin heldulekegu ehuneko 80 porcentajeko energetikamente independentiak izatera, baina desabantaia da, inbertsioa bebai oso, asko handitzen dela, ez? Azken batean, bateria jartzia edoz, realidadea egon da, bateria jartzen die, normalian, olako entornotan, entorno residentzia, komunitatetan, beti diru laguntza bat atzetik badauzka, ez? Esan duna bebai, ez? Autokontsumoan ratioa hobetzen da, baina beti kudeak eta adimentsu horren eskuetan geratzen gara, ez? Kontrolau bida, ze presiotan dagoen merkatua, zeintzu dien gure erabiltzaileen kontsumoak, eta prebizio, eguraldizan, prebizioa tinbida, ez? Azkenean, bakigu, sistemak gero eta komplexua, arazoak ugariagoak izaten die. Azkenean, honek inbertsioak epeluzerako izaten die, eta asko dependiruten daue, merkatuan energiak eukiko dauen evoluzioa gaitik, ez? Gaur egun ikusi dugu dagoela sorkuntza berriztagarri bat fotovoltaikoak eraginda, merkatuan egiten dauena eguzki ordu horreitan merkatuko presioa jeiztia, orduan horrek emuten da aukera batzuk. Etorkizun baten, ez dakigu ze bilakaera eukiko dauen horrek, ez? Eta beti horren menpe geratzen gara. Hori, era lokalian, ez? Ingurumena edo jasangarritasunak behiratu ezkero, era lokal baten, energia garbia kontsumitzen duela, baina ezin dugu ahaztu, beti hor da zela bateriak, eta bateria horrek, residu horren kudeaketa egokia, hor dago, ez? Emuten duzku aukera, etorkizunean sortuko dien merkatu edo erabiltzaile agrega horretan parte hartzeko aukera ematen dau, holako sistemak, eta azpimarratzekoa malgutasuna, ez? Beti die sistema oso eskalabliak, teknologikoki kompatiblia dira, gure biltegatzen mailak handitu, edo paraleloan beste instalazio batein, aukera handixak da horretan, ez? Eta komunitate energetikotan, gehiago, azken batean, erabiltzaileak erota edo
komunitate horretara lotzen dien erabiltzaileak gero eta handixo bat badie, gero eta gehiago badie, bueno, sistema honek eskalableak izatea, bueno, abantaila bat da. Eta, bueno, faktura energetikoan, egonkortasun bat, bai? Azken batean ez gauz kanpoadekiko hain espuesto eta kanpoan emulezken gora bera horrein hain afeitauta edo, ezta? Eta beste alde batetik, hori, ez? Erabiltzaileak, komunitate baten dauzen erabiltzaileak lehen esan duna, ez? Azken batean, esku artean daukogun teknologia horrek informazio mordo bat emuten duzku, dakigu zelan kontsumitzen duen, dakigu zeintzu dien gure produzio mailak, eta horrek bebai emuten dau, erraminta bada, erabiltzaileak berak alduntzeko eta kontzientzia handiagotzeko edo sortzeko, ez? Eta bueno, nire partetik hori esan. Hola, neko askar eta bote prontua mota dut, baina une dozin galdera baukotzu edo, esan lasai asko. Bale, bai, azkarrin deu. Ja 40 minutun ventilatu deu, galderan faltan. Batemat animatzen dan bitartean, ni jarriko izut, kinkalarria. Aipatu dituzu bateria sistema adimentsuak, edo adimendunak, bai? Bai. Sentidori bat dauka adimenik gabeko sistema bat jartzeak, edo nun jartzen da? Bai, hau da, gero eta teknologia gehiago, bai? Gero eta soluzio garestiagoak dauzkogu, bai? Eta komplexuagoak. Orduan, hor bilatu bida, oreka bat bilatu bida, bai? Eta ikusi bida, nora zuzenduta dauen edo zein izan leiken bezero posiblea edo, Orduan, horrekin gurotena esan da. Eta lehen igual komentagot, eta nizkoa pasau dut, hor hasiera baten jarri duten adibide bat, zauen instalazio fotovoltaiko bat, sorkuntza bat zaukan, etxe bizitza bateko instalazio bat, sorkuntza fotovoltaiko batekin, eta onduan zaukon, paraleluan zaukon bateria bat. Horrek norbanakoa zuzendutako instalazioek ez daui eukitzen adimen maila alturik. Hau da, dago sorkuntza bat, nun sorkuntza fotovoltaiko horrek kubriruten dauen gure konsumoa, soberakinak badaz bateriara kanalizatzen diez, eta ondiokan gehiago bada, sarera sartzen diez. Bateria bete bada, sareratu egiten da. Gero, sorkuntza ez badau eta kontsumoa badaukau, bateria horrek egiten dauena da, energia askatu. Sistema simple honek, ez daukon adimena da, ez dau kontrolatzen energia ze presiotan dauen, ez dau kontrolatzen zein izango dan eguraldizan evoluzioa, bihar eguzkia egongo dan, lainua egongo dan, edo ez dau kontrolatzen, momentu baten energia hain presio joan dau gauez, eta bihar daukot prebizioa konsumo potente bat eukitzeko, eta bateria karga. Ez daukagu horrelako adimenik. Baina azken batean, sistema simple bat da, eta sinpletasun horretan, lortzen dauna da, ez dugu lortzen fin zehaztia, baina erabiltzailea emuten dutzen autokontsumo maila gehigarri hori bai lortzen dugu. Baina
hitz egiten naiza aldi oro norbanakoa baldin bada. Norbanakora zuzenduta. Energia Ze komunitate, gertatzen da, barkatu, energia komunitate batean izango luke horrek sentidoa? ez. Zergaitik, instalazio kolektibo batzutan, bateria bat, orokorrean instalazio kolektibo bat, bai? Bateria barik, heldua alda bere erabiltzaileen 40-50 konsumoa asetzera. Zergaitik, guk hor, badauzkogu datuak, nun ikusten daun, pisuetan bizi dienak, etxe bizitza, eraikin baten dauzen etxe bizitzetan bizi dien bizilagunak, euren konsumoan 40-50 ematen dela eguzki orduetan. Eta beste dana, eguzki orduetetik kanpora. Orduan, gehienez be, zentrauko gara energia hori asetzen. Bai? Hau da, oin, autonomia maila hori handitu behar badau, instalazio kolektibo baten edo komunitario baten bateria jartzea nahitaezkoa da, bai? Eta bateria jartzen duen momentuan, sistema hori izan bida inteligentia. Zaitik, alde batetik jakin bidagoelako, zenbat kontsumitzen dauen, zenbat eta noiz kontsumitzen dauen erabiltzaile bakoitzak. Jakiteko gorde dauen energia hori noiz sareratu. Bai? Eta gero, hortik hasita, ja gehitzen jako, merkatuko energian presioan kontrola eta bebai eguraldian prebizio. Bai? Baina ja nahitaezkoa da jakitea, ja instalazio horren parte hartzaile bakoitzak noiz kontsumitzen dagoen energia. Datu horre barik, bateria batek ezaguelako eukiko inungo funtziorik. Bai? Kargau eta deskargau ingozan oso era tonto baten. Segaitik, azkenean batean instalazio komunitario bat edo kolektibo bat dau kontagailu batera konektauta. Eta itxen dauena da, kontagailu hori da tontua, horrek konta hogeiten dau. Norbanako instalazio bat aldiz ez. Norbanako instalazio bat dau konektauta etxeko edo enpresako kuadrora. Bai? Kuadro horretan, momentu oro norbanako instalazioa dabil kontrolatzen ze konsumo dauen eraikin horretan. Bai? Eta aldiz kolektibotan ez. Kolektiboa da, zuk sortu eta zuk kontagailutik pasau. Bai? Nun daugakua, noiz eta zelan pasetzen duzun kontagailutik, energia hori. Bai? Eta horretarako jakin biozu, noiz eta zelan kontsumitzen dabien parte hartzaile horrek. Zakitu lertu da. Más o menos. Más o menos. Bueno, norbait animatzal da, o... Bai, atzaldeon. Atzaldeon, Nestor. Bai, atzaldeon. Zautzen ez nauzuentzako, Nestorraz, eskuratzeko esnarritik. Nik alderatxoa dauket, eta da, aipatu duzu momentu batian, bateriak jartze hau, diru laguntzei esker da. Irudikatzen duzue, edo gotzuen esperientziakin diru laguntza gabe errentagarri izango litzatekeen? Hombre, gaurkoz manejetan gauen inbertsio ratioakin nik esango nagoen ezetz. Nik uste dut geroz eta merkiagoak diesela, bateriak, baina instalazio fotovoltaiko baten gaurkoz da elementurik garestiena, eta azken batean beti be instalazio baten instalazio bat, egiten gabe momentuan,
ez du behiratzen bakarrik alde ekonomikoa, ez? Azken batean, lehen esan ditugun aldagaia be garrantzitsua di, ez? Kanpoarekiko dependentzia hori murrizten dugu, ingurumenarekiko inpaktu hori be bai, eta, bueno, eta sortzen gauela energia lokalian eta geuri, ez? Baina zenbaki ekonomiko eta eruen da, momentu batzutan energiak dauzkan presioak ez dau batazbetzen bateria bat jartzia daukon kostua. Eta kizelan esan. Horri itiraka, nolabait gaur egun autokonsumo modalitateak baditu alako presio batzuk, ez da? Baina merkatuan beste batzuk egoten dira, eta okerrez banago, joazen hastian bertan presio negatiboak egon dira, ez da? Bataz be, udaberrian, ura soberan dagoelako, haizea, eguraldi edarra, hiru faktoreak bat baldin badatoz, ez da? Eta hor zuk aipamena egin duzu, nola kostuak jaisten dira. Baina, karo, horre diaz, merkatuko presioak diaz. Eta autokonsumo modalitatean, hortik aparte ongo ginateke. Aurrera begira ikusten da, badago arriskurik autokonsumo modalitateak merkatuaren eragina handiago bat izango ete dauen, eta ondorioz nolabait baterien kontu errentagarriago izan. Hombre, a ver, nik uste bateria teknologia evoluzionatzen doiala, eta gehien bat, automobilgintzak zuzenduta eta evoluzio bat ikusten dugu. Guk hasi zenetik onaino, presioetan eta evoluzio bat ikusi da. Baina egia da, nik uste dut, denporiakin heldu aldala, ez? Baina pentsau, instalazio fotovoltaikoak bebai, urtiak pasauen behar izan die, bera bakarrik instalazioa, ez plaka inversoriak eta hori, bera bakarrik errentagarria izan bideratzen, ez? Eta nik esate dutzu berriz, azken batean urtiak pasaudieko die. Hau dana bateriak evoluzionau, eta ikustia, merkatuko presioakin ze gertatuko dan, ez? Azken batean ikusten bagau, tendentzia dala, eguzki orduetan, presioak, kasi zeron mantentzia, bai hartuko dau, bateriak bai hartuko daue, gero eta pixu geixau, ez? Oindala pare bat eguneko kurba begira, eta ikusi dugu egun baten emundala eguzki orduetan 0 euro megabatioa ordu zentraletan, eta ilunkaran heldu da 150 euro megabatio, ez da? Orduan, olako tendentzia horrek, bai egiten daue biltegiratzea, geroz eta atraktiboa, ez? Gero bestalde, eta galderak egiten jarraitu albadot, momentu honetan bateria eta aurkeztu dozuna ulertzen dut bateria kimikoa dela, ez da? Baina irudikatu aldogula beste bateria mota bat, adibidez, bateria kontzeptua, benipein, eta izan alko litzateke aerotermiakin ura berotzea. Eta termikoki gordetzea. Adimendun sistema hauek jolastu aldaue aldako sistemekin, eta adibidez zuzen eguzkia dauenean nolabait aprobetxatzu termikoki akumulatzeko, eta joku hori egiteko, inkluso zergatik ez labadora bat ukizkero, labadora horren arabera programatu edo martxan jarri, olakorik eskuartien izen dozue, edo noraino altzen da, parte adimendun. Bai, a ber, gaur aurkeztu gaun sistema bat nahiko espezifikoa, bai, amperretxekoa da, eta igual izango die eurak pioneruak
proposatzen sistema bat instalazio kolektiboetarako bateriekin, bai? Eta holako asko ez dauz, ondion. Ja badea urtetxo batzuk beren sistema adimenduakin eta euren biltegiratze sistema, zuk esan duzu moduan, era kimiko baten egiten daude, baina, bueno, azken batean autokonsumoak, bezatu duzu moduan, beste posibilia batzuk emoten dutzu, ez? Guk askotan esan dugu, ez? Era errez baten, zuk daukotzen soberakina bideratu aldozu termoelektriko batera, ez da? Eta horretarako badaz aparatuak. Zuk nahiz eta bateria kimiko bat ez euki, instalazio fotovoltaiko arrun batek sortzen dauen soberakin horrek, jartzen daulako aparato repartidore bat, eta soberakinak bideratu alditzuzu termoelektrikoa berotzera, bai, urberuana, eta horretiko zu, soberakinez, betetako, soberakinak bilduta uran, ez? Era termiko baten, ez? Eta holako gauzak, existi duten da, bai. Eskerrik asko, Xabier. Bai, zeuri. Bale, txatetik galdera bat, Mikel Ginaldok egin duna. Gaur egun posible alda jadanik bateria bat saretik kargatzea instalazio kolektibo batean? Teknikoki ulertzen dut baietz, baina ez dakit banatzaileak aukera ematen duten eta legalki posible alden sandbox batetik kanpo. Hori, saretik kargak eitia, bai, teknikoki alda eta usteot gaurko sistema honek, amper honek eiten dauela. Bai. Eta banatzailearekin pegaik ez da? Uztotuz da. Hori uste kontabilizatzen dauela kontsumo bat izango zan moduan, eta eukibiosuna da, claro, prebizio bat zenbatekoak izango dien kargak. Horretarako, bai eukibiosu kontrato de acceso bat edo banatzaileak. Ulertzen honik. Bai. Bale. Zait beste galderi badan, txatetik ez dago gehiago. Bai, Aritz. Kaixo, Rafa. Ni galdera baino, gogoeta batzuk egin nahi nituzke. Instalazio individualetan, teknika guzti hau nolabait ezartzeari ez diot, inongo arazorik ikusten, baino joango baginake instalazio partekatutara, komunitate baten kasuan, demagun 50 edo 70 pertsonako talde batean. Horrez daki nolabait, gobernantza eta akordio aldetatik, nolabait gero hori instalazio hori behin martxan jarri eta hori kudeatzeko orduan, galdera asko sortze zaizkit. Hasteko, lehenengoa izango litzake, hasierako inbertsioari dagokionez, nola banatu bakoitzak egingo luken aportazioa. Eta gero, bigarrena nolabait izango litzake, koefizienteak banatzerako orduan, bi modu posible legoke ez, bakoitzak egin duen aportazioaren arabera, edo sistemaren eraginkortasunik altuena emango luken koefizientea, bakoitzari ezberdina. Eta, gero ere, holako ekimen baten sartzen danean norbait, ez, luzerako edo sartzen da. Eta, zer egin nolabait, erabilpenak edo kontsumoak aldatzen badira. Demagun erabilera aldatu daiteke urte batetik bestera. Orduan, hor nolabait berriro koefizientea muitu behar dira. Orduan ez dakit, hori nolabait komplikatu ikusten dut nik partekatuetan kudeatzea bateria
zentralizatua jarrita, eta ez dakit, ez alitzake erraisago izango norberak etxean, ez? Kontsumoa dagoen puntuan bateria individual bat jartzea. Azken finean hori karga bat bezala izango litzake, eta horrek kargatuko luke benetan beharra dauden momentuan. Ez dakit, hori izan da pixkat. Neri sortu zaizkidan zalantzak. Asko pentsatzen dut egongo diala erantzuteko eta denborak erakutsiko digu, ez? Bai, bueno, nik uste dut hau galderia dela, Aritz hor dago? Altxa egin da, telefonoa hitz egitea. Rafak indauen galdera hori bedetako da. Bai, arrazoi dauko, Rafak? Azken batean olako instalazio batek, gauza da instalatzia, martxan jartia, baina errezena hori da. Gero horren atzian dauen kudeak eta jarraia, bere gauzatxua dauzko, eta gixetan horretan dau, Aritz da apur bat berak da eramaten dau. Gai horri danak. Koefizientia repartua, erabiltzaileen parte hartzen maila, hori berak erantzun gotzu. Nik egizia zan ez dakit zelan landu dauen hori dana. Baina hori igual, arazo tekniko bat baino gehiago da, Rafak esan duen bezala, gobernantza edo... Bai. Badakit, laguntzen diela, software bat dauela, ondiokan probatan dabitzena, nun erabiltzaile guztiak agertzen dien, bakoitzan koefizienteak, aldaketa bat dauenean erraztu egiten dauena, fakturazioak generetan ditxunak, baz erramintak laguntzen dauela gobernantza horretan, baina gu horraino ekitermik ez da sartzen horraino ez da iristen, ez? Azken batean, komunitate bakoitzak badauzka bere erramintak horretarako. Ez? Laguntzen dugu, baina rudia gehiago da aritzena. Aritz, ez dakit. Ez dau. Telefono zizketan nahi da, eta honek telefono hartzen nian luzako izate, normalian. Bai. Eta da hori, azken batean, esan dugu moduan, azkenean, instalazio kolektibo batei, bateria basartzen gauen momentuan, instalazio hori, adimentsua izan bida, ez teknikoki, teknologia aldetik, baina bebai, adimentsua izan bida, izan behar dauen kudeaketa, ez? Horaitik lehen hasieran esan dut, gu gero eta teknologia gehiago edo gero eta aldagai gehiago sartu, komplikatuagoa izaten da, ez? Eta askotan, instalazio kolektibo bat, bateria, etxe bizitza eraikin baten, bateria gabe, ez? Azken batean, eukikozun autokontsumo maila baxuago izango da, baina berak ez dauko, ez dauenez komunitate baten barruan edo ez dau bier gobernantza hori, ez? Eta orduan hori ben metodo simple bat iziten da. Eta gitu lortzen da. Hor ditugu komunitate energetikoak, beren gobernantzakin, beren komplexutasun horretik, eta badaz beste sistema batzuk, ez da horienak bier gobernantza hori, eta errezagoa diesenak, baina, bere abantaiak eta desabantaiak guzkienak, ez? Eta orduan, ikusi bida, tokian tokiko, zein dan, ez dakit, soluzio egokiena edo bertako erabiltzaileei gehien lotzen jatiena, ez? Beharrei, gehien zuzentzen jatiena. Baina, bai. Otxandiano azaltzen zaigun, eta bestela txatetik beste galdera bat egin digute kostuaren inguruan, bai? Instalakuntza fotovoltaiko batean, 1000 euro kilobatioko hartuz erreferentziatzat, más o menos?
zenbatera igoko litzateke bateria sistema bat jarriz, adimentsua eta adimen gabe, adibide modura 100 kilobatioko instalakuntzak kontxera dezakegu. Oñatiko aritz. A ber, esango nauen. A ber, zenbakiak behar die oso relatiboak. Baina gutxi gora bera. Bota digun. Instalazio fotovoltaikoa 100 kilobatio, bai? Egoten bada gaur egun. 70.000 euro gehi bez. Adimen hori, ez? Biltegiratze sistema hori eta adimen hori gehitu eskero, bi aldiz gehiago, eta igual zehose gehitxua. Ez dakit horrekin erantzuten. Hombre, nik uste igual matematiko gogoak entu diozula ja directamente. Komplikatu egiten da sistema, gaina kostean hainbeste balin bai joa, bueno. Horraitik esan dut lehen, ondion, eta Nestorrekin horrena solastu gare, ondion olako sistema bat, bai, bateriak jartze horrek, bueno, nik uste dut, diru laguntza bat atzetik, realista izen da, diru laguntza bat atzetik behar da. Bai, ez da, nolako inbertsio baten, ez dakit, bueno, horrizten da. Bai, gero bakoitzak erabaki dezala, konpensatzen dion edo ez. Bueno, bai. Kuriosidades, alako konsulta asko dituzu esan nahi dut, jende animatzen nahi da baterien gaiakin, edo... Bueno, gero eta geixau, jasotzen dugu, guk egisa esan, jasotzen gauen konsultak edo geixau die, bueno, norbanakoetan, etxe partikularretan, bai, instalazio fotovoltaiko simple horreitan, egon zienean Next Generation diru laguntzak, bai, bateriak zaukien laguntza linea bat, espresuki baterian dako, eta zien laguntza oso potentiak, bai, eta Otxandioko instalazio hau, aritze Otxandianok hitz egin dauena, bebai, linea horreitan doiaz, bai, die potentiak, orduan, bateriak lagunduta zauzenez, instalazio pila bat indie, bai, urte horreitan, 21, 22, 23 urte horreitan, bateriako instalazio pila bat indie. Eta, bueno, berzentu dauko, diru lagunduta dau, eta lortzen zinun instalazioan autokontsumo maila interesgarri bat, ez? Eta gaur egun jasotzen gauen konsultak eixen bat die sektore, bueno, industrialetik edo. Bai. Bai. Bueno, Rafa, Otxandian noi pasako dio nik zure galdera, ez dakit hurbilduko dan, bai, eta, bueno, ez dakit, beste ibaldin bada, Xabi desiatzen dago erantzuteko, a ber, oantxe. Bai, nik aipatu nahi nun, igual, jake aritz ez da hon, igual, Kaixo, eneko. gure esperientzitik atxaldeon. Bueno, guk horrexan, oantxe jarri berri ditugu bateriak, lehengo asteko kontua da, oendik ez daude martxan, hoia beste kontu bat izango da. Pixka Rafak planteatun zalantzakin, guk ere eduki dugu zalantza hori, ez? Eta gure kasuan azkartu duna da hori. Osatea, bueno, behin goz eutxi behar diogu, guk 10 instalazio dauzkagu, fotovoltaikoak, 10 horietatik 3 bakarrik dauzkagu martxan, 7 oraindik geratu eta dauzkagu, eta bateriak jartzeak azkartu diguna da debatea, benetan amortizazio hori, gastu hori, nola banatu. Bueno, gu hasieratik, azkenean plaka fotovoltaikoen amortizazioa, simpleagoa
Sinpleagoa da, denbora gehiago da, bueno, igual pixkat debate hori atzeatzen duzu, baina, claro, ja maila horretan, bueno, pentsatzen hasi behar da, nolabait ekarpen txiki bat egin behar dela, eta nik uste baterien kasuan, debate hori azkartu egiten dula, ez? Azkenean inbertsio oso handia dalako, orain diru laguntzakin ondo ateatzen zaizulako, baina, claro, urrungo bateriak berritu berrituzunean, suposatzen dulako diru bat eduki behar zula. Karo, hori, jakinda, esperientzia hori gero nolakoa da, eta, bueno, hori dena kopuru guazen errealetara eman da, ez? Gu gure kasuan horregatik planteatu dugu froga bezala, ikusiko dugu, pixkat eztabaida ere, pixkat azeleratuko dugu amortizazioarena, eta horren arabera, ikusiko dugu zen guzti joan, da, konpartitzen jungo, Eneko hemen batematek ikusi zaitu eta galdetzen du, bueno, pixkat esan dezunaren aritik, Gipuzkoako Foru Aldundiko eta implementako diru laguntzak jaso dituzuela, eta zenbatean atera zaie 120 kilobatioko bateriak sistema handimenduarekin, horraino, hortik aurrera ja, zuk erabaki erantzute dio. Bai, ez da problemik esateko. Ez, a ber, gu pixkat aldatu genuen, horren berez diru laguntza, uneko 70 uste jaso egula aldunditik, energia komunietako laguntzetatik, printzipioz 60.000 euro zian, ez dakit buruz, baino pixka bat aukera zegon potentzia eren bat igotzeko, eta horre beste, ez dakit 8.000 euro gehiago ordaindu ditugu, aukera hori sortu zalako, orduan horrek ez du laguntzarik euki, baina bueno, hortxe ibiliko da, 75.000 euro inguruan ibiliko da, gutxi gora bera bai. Orduan ja denak desanimatu dian momentua, baina bueno. Bueno, baina aurre jakin behar dira, ez? Bestela batzutan pusten jutea gaia eta realidadea etortzen danean, zapla. Bueno. Bai, osak argi. Argi eta jakinda zer daukogun esku artean, hori da. Bai, eta gero ez dakigula, eskean bateria hauek bere ziklo bat ingo dute, baina ziklo hori bukatzen danean, segura eski teknologia beste bat izango da, prezioak ere beste batzuk izango dira, orduan, bueno, dena ezin da gaurko baldintzen arabera egin. Gaurko baldintzen arabera egiten baldin badegu, segura eski komunitate energetikoak berak ere igual ez lukete zentzurik eukiko, ez? Orduan, pixkat hor, beti ikuspegi hori ezin dugu galdu. Ados. Venga, azkena, o azken bigarrena. Iñaki, Aramburu. Kaixo, Iñaki. Atzaldeon. Bueno, galdera pare bat, bata Xabierri, eta uste dut lehen erantzun eginda da, baina nahi nuke jakin zehaz mehatze. Bateria bat izango bagenu nolabait instalazio kolektibo baten, kargatu ahal izango litzakela saretik erantzun duzu baietz-kotan. Gelditu nahiz horrekin, ez? Eta erabilgarri izan ziteken kasu horietan, adibidez, bihar edo datozen egunetan eguraldi txarra datorrela eta bateriak baju dauzkagula eta kargatzia gabean adibidez eta gero konsumo orduetan erabiltzeko? Bai, hori da, ez? Sistema adimentsu horrek ahalbidetzen daue hori, ez? Azken batean, zu prebizioa eukitzen badozu, bixar eukiko zula konsumo fuerte batzu, eta ez dozula eukiko sorkuntza fotovoltaikorik, gaueko prezio interesante horreitan, ez? Bateria kargau, eta punta horrek asetzeko erabili, ez? Energia hori, ez? Gaur egun, industrian bebai, antzerako gauzak egiten da, ez? Azkenean, peak saving edo estrategiak erabiltzen dira. Adibidez, zuk eukitzen bozu prebizioa, bihar goizian, adibidez, heltzen zaren lanera, eta piztu bidituzula klimatizadorak. Eta eukiko zula, punta bat, ordu betian, oso potentia, klima horrek martxan jarteko. Orduan, estrategia da, bateria baten, gaueko energia hori akumulau, eta piku horrek emunalizetia energia horrekin, ez? Eta horrek
piko horrek ez afektatzea zure, kontratatako potentziari edo, olako estrategiak gero eta gehiago ikusiko ditugu. Eskerrik asko. Bai. Eta oinenek hori beste galdera bat, esan dugu, gutxi gora bera, ez? 60.000ko inbertsio baten fotovoltaikoetan, bikoiztu egiten zala asuntua bateriak eta adimena sartuta, ezta? Claro, hor arazo bat sortzen da, ze bizitza du baterietan egiten duzun inbertsioa. Eta bizitza hori seguru ez dela fotovoltaikoen bizitza berbera. Eta hortan amortizazioak nahastu egiten dira, eta ez dakit nola kudeatzeko asmoa daukozuen ezberdintasun hori. Bai, hoxe, horreatik izan den leno, Bai, karo, gure kasuna adibidez, nolabait banaketa akordioen irizpideak beti izan dira, nolabait familia zaurgarrienak laguntzea, eta herriko enpresak, bi enpresa bakarri dauzkagu guk herrian, bietan udalak parte hartzen du, bazkide da, eta orduan, pixkat, bi lehentasun horiek markatzen genitun beti, karo, kasu honetan, amortizazioan pentsatzen hasten baldin bagea, teorian, energetikoki pentsatuta, beraiek ordaindu beharko lukete gehien, baina horrek sozialki ez dauka zentzuri. Orduan, karo, orain arteko banaketa logikak, baterien kostua sartzen da nenean, logika hori pixkat aldatzea ekarriko du. Ez dakigu oso ondo nola, momentu ondan zenbakiak egiten ari gea, eta pixkat nahi dugu ere martxan jarri sistema, ikusteko benetan zenbateko aurrezpenak izan daitezken, segun agia da, Xaberrek aipatu duna, ez? Aurrezpenak oso handiak badira, azkenean aurrezpen horren zati bat bideratzea, igual ez da astakeri bat, amortizazio horretara, baina, karo, hori ja zenbaki errealekin egin beharko dugu, baina nik uste badala aldaketa bat, ez? Eta, horrek ere eskatzen dula, lehen esaten genuna, ez? Guk debati hori bageneukan, baina nik uste honek azeleratu indula, ze, karo, ez da berdina 30 urte edo 10, edo 8. Orduan, kasu hortan, ez da bai da hori eman beharko da bai. Eta ze bizitzarekin zabiltzate pentsatzen baterien? Hori Xabierrek igual ni baino bete erantzungo du, baina nik uste 8-10 urteetan da biltzala. Orduan, karo, diferentzia handia dago. Xabierrek igual erantzungo du beto, Bai, ez, azkenian hor dago, ez? Eneko esan dagoena, azkenian 10 bat urte, hor bueltan. Ikusteko dago. Hortan, teknologia horretan, ez bada hobekuntza handirik suertatzen datozen urtetan, arazoa zera da. Osea, 60.000 horietatik ez garela pasatzen bakarrik 120.000-ara, pasatzen garela gehiagora. Azkenen 25 urtetarako behar dugu 2 aldiz gutxien eskartzea bateriak. Baina hor gauza asko sartzen diare, bai, batetik da teknologia bera, merketzen dan edo ez, gero aipatu, hor mugikortasun elektrikoa ere badago, lehen aipatu dira, ez da, almazenatzeko era bakarra ez dira bateria horiek bakarrik, baude almazenatzeko beste bide batzuk, orduan, hori dena garatzen jumarko da, eta nik uste hain dela astapen bat, baina seguraski, hemendik 10 urtera bateria horiek berritzea tokatzen denan, seguraski, beste egoera bat lehen esaten genuen, adibidez, kotxe elektrikoak gero eta gehiago egon, hori da beste bateria bat azkenean. Zuk ordaintzen ez dezun bateria bat, baina hor dagona, eta hori ere aprobetxatu dezakezuna, eta orduan igual, almazenatzeko beharrak ere gutxiago dauzkazunak, pixka da, uste dela tresna bat, ez da bakarra, eta orduan beste tresna guztiak garatzen juten dian einean, ikusiko du hemendik 10 urtera nu daude. Eskerrik asko. Txatetik, Osi Oiarbide berriz. Xabi, zuretzako, zer iruditzen zaizue kooperatibako bazkide bakoitzak etxean Mango Power edo horrelako alternatiba bat jarriko balu, prezioen aldetik erakargarriak dira, baina jakitun asko zaudetenez, alternatiba bat bezala ikusten duzue? Barkatu, ze sistema? Mango Power jarri du. Ulertzen dut dela, etxean bakoitza jarriko lukeen baterian bat edo... Zote ezagutzen hori, Mango Power. Apuntatu beste bateko. Bai, apuntatu biot. Bale, Josi sentitzen jat, baina... Honea nio iriste hau.
saiatzen ari nau, baina ez dakit nola entzuten dek. Bai, zutea. Bueno, mango goer, kaso. Eneko zatzea bakarrik. A ber, gu xabidatzen hon gaituk, bueno, zera dituk, bateri horiek eramangarriak dienak, baina ja badarena ja 4 kilobatiokok eta 4 kilobatiokok etxeako eta hola. Eta prezio aldetiota oso erakargarria, porque azkenean eskaintzetan eta 1.000 eurotan, 1.000 eta piko eurotan badituzolako bat. Gu, Gipuzkoako Foru Aldundiko teknikarekin komentatu genuen, eta ez zuten oso ondo aurreikusten, nola baite norbera. Bale, bakize bat. Hau da, bakizu, ez da? Horiek alternatibo bat izan daitezke ikusita ze prezio daren bateritan, olako batzu jartzea. Eta olako bat, bai, azkenean, zuk entxufa bat dozu etxeko entxufe normalai. Baina ez dakitzetena da, honek zelan kudeatzen da bien energia. Honek dauki kapazitatea hori ordu batzutan kargau eta beste ordu batzutan. Bai, printzipio ze adiestasunetan mangoko berrena esateoekat bateria ditula eta, bueno, nik dola jarraitu eten, Eta, bueno, berentzat berezitasuna do, zuk nola baite eskukin, diferentzialak enduzio beak automatikoki detekatzen do, ez da hola energia sarrerarik eta beak biltegiratutakoa ja botatzo sarrera, hau da etxea. Baina, bueno. Bai, ni lehengoko, ez dakite ez dut ezautzen eta behiratu imiko gauen, lehengoko duda sartzen jatena da, instalazio honek zelan legeztatu. Bai, azken batean ikusten dut zai bat moduan dela eta zai baten legeztapena batzutan etxe bizitzetan, ez dakit. Apunto dut. Gotza buelta bat. Bai, eta ikusten abilamen, Gu haitu ginen pixka behiratzen, Goxi, igual. Gure asmoa batzan hori, pixkat ikusten genulako, hori azkenean ohiturak ere ezberdinak ziala, eta igual batez ere hasieran pentsatu genuen, familia zaurgarriei eskaintzeko, izan zitekela zerbait, diru asko gastatu gabe, bakoitzak bere txan dauka, eta baina, karo, gero komplikatua da, ze azkenen guzti horren manejoa oso manuala da, eta oso rustikoa da, orduan, karo, oso zaila da, instalazioak berak daukan zera horrekin bateratzea, orduan, posible da, ezerrez baino beto da, baina egia da pixkat zailtzen dula, eta baita ere kontun hartu behar degula, gero ere, segun ze erabiltzailean, ikusi beharko da ere, ze erabilpen egiten duen hortik, benetan ondo aprobetxatzen duen, orduan, karo, prezioan irabazi ezun guztia, gero erabilpenan ez bada trasladatzen, honek dauka sistema azkenen asko zentralizatuago bat, mantentzeko denatako horrexagoa, eta egia da, garestigoa dela, baina egia da, aukera askoz gehiago mate ditula. Bale. Otxandiano, zuretzako galdera bat zeon, hor ausente honetan zartan. Bai. Rafa, igual zugite bai oso galdera, zehatzago izango data. Bale, bueno, a ber, kontu bat zan, bueno, pixkat Xabierren aurkezpena ikusi ostean, ez, bueno, ez daki gogoeta bat sortu zait, ez? Bueno, individualki bateria dimentsua benetan funtzionatu arazteko eta sistema erreza bezala ikusten dut, ez? Baina nolabait instalazio partekatu edo komunitatetan, eta gehien bat esango nuke 50 edo 70 partaidetakoa, gobernantza aldetik eta akordio, bertan sortu behar dien akordioen aldera, galdera, hainbat galdera gelditzen zaizki. Ez? Eta, hasteko, ez dakit, izango litzake, olako komunitate batean, hasteko, inbertsioen ikuspuntutik, ez, bakoitza jartzen duen ikuspuntutik, nola definitu edo ze aukera planteatu daitezken, portzentaiei dagokienez. Eta gero, aportaziotekat, gero, nolabait,
instalazio horren funtzionamenduari dagokionez, koefizienteen banaketak nola egin daitezken. Bakoitzak egin duen aportazioaren arabera, dagokion portzentaiakin, edo sistemari dagokion koefiziente eraginkorrenak definituaz, eta, gero ere beste ez dakik gogoeta bat gelditzen da, zer egin, kontsumoen perfila aldatzen denean, zeti norbait horlako ekimen batean sartzen denean ez da sartzen urtebeteako 2 urtetarako, printzipioz luzerako sartzen da. Ber nola egin, nola baiteko gobernantza hori. Eta, azken puntu bezala, pixkatorra aipatu da, nik partekatuen kasuetan, begin bat handietan, ez dakit, xamurrago ikusten dut, nolabait bateria sistema hori, jarri beharrean, produzioa egiten den puntuan, nolabait kontsumoa egiten den puntuetan jartzea, nolabaiteko bateria individualen bidez. Pixkat hori izan gogoeta. Otxandioren kasuan, gure instalazioa da 120 kilobatiokoa potentzia eta 120 kilobatio ordu hasiera batean biltegiratzea, gero hiruko izteko aukerarekin, ez? Guk egin genuenean hasierako ikerketa, ikerketa bateriarik gabe eta gero bateriekin ikusteko zeintzu ziren dimensionamendu optimoa, konsumo puntu bakoitzerako. Eta azkenean, bakoitzaren konsumo patroien arabera, pizkan moldatzen da, baina konsumo ohikoetan, esan nahi dut ez badukazu bero bomba bat, argindarrarekin dabilena, edo kotxe elektriko bat, edo horrelako ezohiko konsumo elektriko bat, ikusi genuen autokonsumoaren optimizazioa ematen zela dimentsionatuta zuk hartzen duzun potentzia instalazio horretan kubritzeko gutxi gora bera zure urteko konsumoaren 160. Hor, bataz beste horre ematen zen dimensionamendu optimoa. Orduan egin duguna izan da, bazkide bakoitzari eskatu faktura bat, ze fakturan ikusten da urteko konsumoa, zein izan den, ez? Fijatzen gara bai apur bat faktura horretan konsumoak asko mandiren gauean edo, baina ikusteko ezoiko zerbait dagoen, baina oso modu manual eta simplean, ez? Eta egiten diogu dimensionamendu proposamen bat bere konsumoaren 160 estaltzeko. Eta horrekin urtetzen da, zuk estaltzeko zure konsumoaren 160 hartu beharko zenuke X potentzia. Hori banan. Eta horren arabera ezartzen ditugu portzentaia. Bakoitzak ze portzentaia hartuko duen instalazio fotovoltaiko hortatik. Eta gero, eta dituen kalkulu ekonomikoak, ez? Ze diru laguntza badaukagu guk atzetik, nahiko garrantzitsua, Europako funtsetako EBek atera zituen deialdi horietatik datorrena, diru laguntza portzentaje importante badaukagu, atera genituen kalkuluak zenbat lortu behar genuen kapital ekarpenetan. Eta orduan, gero jarri genion kilobatioari prezio bat. Gure kasuan 850 euro kilobatio pikoa. Kilobatio piko bakoitza dator, gero biltegiratze unitate batekin. Orduan, bakoitzak hartzen duen potentziaren arabera, bere konsumoaren arabera, hori 850 bider, zuk hartu behar duzun potentzia. Hori da, bakoitzak egin behar duen kapital ekarpena. Hasiera batean, abiatuko gara koefiziente finkoekin. Gero, denboran ikusiko dugu, bakoitzaren konsumo patroiak, eszedente asko sortzen diren edo ez, ajusteren bat egin behar dugun edo dena dalako, baina hasieran holan abiatuko gara. Eta gero kalkulatu genuen, ze prezio jarri behar genion, guk ekoitzitako kilobatio orduari, ze gure ideia da, gure bazkidei fakturatzea beraientzako ekoitzi dugun energiaren gatik. Orduan, gure gero ezingo ditugun ohiko kosteak estaltzeko, ohiko kosteak izango dira amortizazioa instalazioarena, administrazio gastuak, asegurua, mantenua, gastu horiek, finkatu dugun prezioa kilobatio orduarena 0,06 euro kilobatio ordua. Horrekin, estaliko genituzke kosteak, ez? Orduan, guburuan dako gona hori da, jentea ari da kapital ekarpenak egiten, bakoitzarek hartuko duen potentziaren arabera, eta gero, martzan hasten garenean, komunitate energetikoak, ez dakit hilaro edo 3 hilabete pein, bazkide bakoitzari fakturatuko dio berarentzat ekoitzi den energia hori prezio horretara, ez? Eta horrela, kuadratuko ditugu pixkat kontuak.
Hori da, guk horrela egin dugu gobernantzaren parte hori, bai, momentuz abiatzeko gero, denporak esango du, ikaste prozesu konstante bada, ez? Eta segurazki, behin martxan hasten garenean, ikusituko ditugu igual aldaketak egin beharra eta barra, ez? Eta gero jendeari bai esan diogu, bueno, guk ez dugu orain ez gara iritsiko 120 kilovatioa betetzera, momentuz ditugu hartuta 80 piku, horrekin ja bideragarri da. Eta jenteari izaten diogu, bueno, hasiko gara honekiz, kasu batzuetan, bero bomba daukaten kasuetan eta eskenek egun oso ondo nola dimentsionatu, hasiko gara potentzia honekin, da gero urtero aldatu daitezkenez koefizienteak, beharrezkoa bada, zuk potentzia gehiago hartzea, ingo duzu kapital ekarpen gehigarri bat, edo gehiegi hartu baduzu, eta gitxiago komeni bazaizu, itzuliko dizugu parte proportzionala, ez? Horrelako elkarrizketak izan ditugu bazkideekin. Ez dakit kalderazko izan dira, ez dakit bat eratzun gau dutxi dudan. Bai, bueno, a ber, oin, esan duzunari, gero beste zalantza bat sortatu zait. A ber, zuk esan duzu, ez? Komunitateak fakturatuko diola bazkide bakoitzari, ez dakit, 2 hilabetean o 3 hilabetean baino ze fakturatuko zaio, kudeaketa gastua, komunitatearena edo energia? Energia. Sortutako energia. Guk nahi izan genuen energiari presio bat jarri, lehenengo jakiteko ia, zentzuz genbiltzan, urtete mazaizu, azkenien komunitate energetikoak energia ekoizten dugu, eta energia horre presio bat dauka, koste bat dauka. Eta koste horretan kontutan hartu behar dira amortizazioak, instalazioarenak, eta kontutan izan behar dira kooperatibak dituen kostu operatiboak, ez? Administrazioa eramatea, asegurua, mantenua, eta barrak, ez? Gure kasuan, softwarea bai, lizentzia badauka, urterokoa, orduan, energia ez da doain, energia guri kostatzen zaigu ekoiztea, eta jakin behar dugu, zema, kostatzen zaigu ikusteko, ondoari garen, edo urtete bazaizu, kostea kubritzeko, kobratu behar duzula bazkidei, 0,50 adibidez, 0,50 euro megabatio ordua, oza, merkatu baino garestiagoa, horrek ez dauka etorkizuna ondirik, ez? Gure ustez, importantea zen koste hori kalkulatzea. Eta honengu fakturatuko dugu energiagatik. Ez autokonsumitu duen energiagatik, baizik eta bazkide bakoitzarentzat, komunitate energetikoak ekoitzi duen energiagatik. Gero, hortik parte bat autokonsumituko du, eta beste parte bat igual ente bezala geratuko zaio, eta bere komerzializadorak parte konpensatuko dio. Baina gu fakturatuko diogu, berarentzat ekoitzi dugun energia horrengatik, presio horretara. Eta presio hori urtero, bai energiaren presio eta bai kapital elkarpenen presio urtero finkatuko du batzar nagusiak. Eta horrekin, ikusiko du, kontuak horrekatzeko momenturen batean, ez baditu kalkuluak ondo egin, eta zerbait garestiagoa izan behar bada energia, batzar nagusiak onartuko du presio barria. Baina guk logika horrekin funtzionatzea pentsatu. Bueno, hasierako aurreikuspenetik ordu erdi jungea, eta esango nuke hemen jarraituko balin bagendun, beste ordu bete egoteko modun izango ginela. Parkatu azieriko detailitzu bat, eta segaitik da importantea behar jakitzea energiaren presioa guri zema kostatzen zaigun. Sistema adimentu hauek aukera emango dute gero sistema elektrikoarekin interaktuatzeko. Orduan, imaginatu zuk, sistema badakiela autokonsumituak energia zema kostatzen zaigu. Orduan, berak egin dezake, ordu jakin batean, merkeago baldin badago, instalazio fotovoltaikoa sarera bidali beharrean, autokonsumitzeko bazkidek biltegiratu eta saretik konsumitu, ze merkeagoa da ordu horretik saretik konsumitzea autokonsumitutako, guk ekoitzitako energia baino, ez? Prezio jakiteak gero aukera ematen dizu, sistema elektrikoarekin izan beharreko interakzio horretan, erabakitzeko ere bai, noiz gorde eta noiz konsumitu. Bale, jazta. Jazta, bai, itxoin, hemen aukera izango balin bagendun jarraituko gendun. Gaina uste ziurgabetasun dezente dagoela merkatu guztian, ez dakigu ze gertatuko da hainbat gauzekin, aldagai asko daude, eta, esperimentua izango da azken finean egiten nahian guztia. Eta hemendik urte batzua ikusiko du zateatzen da ondo eta zateatzen da gaixi. Baina, bukatzen juteko ja. Beste gabe, nik eskerrak ematea beste egit gelditzen. Esan bezala apilak 27an
COP27-ren saioa izango dugu, eta jongo gara esaten ere, bakoitzean urrengo saioa zein izango da, zegoen dikan pixkat aidean dauzkagu egunak eta izlariak. Orduan, bueno, izango zuen gure berri. Beste gabe, interesgarria, eta horren arte, eskerrik asko, bereziki Xabier eta Aritzi, ekarpenengatik eta jarraituko dugu. Ondo ba. Vale? Oso ondo. Arte. Hala ba. Asko. Jo. Amor.